Bederatziak eta 7 minutu pronostikoak bete dituzte Dariok eta Lozak eta 22 eta 12 irabazi diete Rekalde eta Erostarberi Logroñoko Adarraga pilotalekuan binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako bederatzigarren jardunaldiko bigarren norgehiagoka honetan gogora ezagun Erostarbe gaur bikuña ordezkatu duela eta hala ere ez dute irabazterik izan. Aurreko jardunaldian batetik Dariok eta Lozak irabazi egin zieten Donostian Murua eta Gabirondori eta aldiz Rekaldek eta Bikuñak orduko hartan galdu egin zuten Bilboko Deportibon Salaberria eta Gaskueren aurka, beraz bibikoteak erabat dinamika ezberdinetan iritsi dira, batzuk lider goiko postuan, besteak azken postuan eta azken postuko horientzat bereziki Rekalde eta Erostarberentzat kasu honetan funtsezko norgehiagoka zen gaurkoa. Hasieratik hala ere Rekalde oso prezipitatuta eta galtzaile ikusi dugu. Eta nik uste jardunaldiak aurrera doazen enean ere Dimako aurrelaria geroz eta gehiago sufritzen ari dela partidetan, batez ere aurreko pilota horietan eta defentsarako garaian eta ez du hain fin ikusten, atzean esango nuke berdintasuna izan dela, baina hala ere aurretik hasi badira ere estutu dituzte lehen zatian, Rekaldek eta Erostarbek, tanto on batzuk egin ditu Rekaldek, Erostarbe ere pilota zapratzen ongi ikusi dugu, eta etzen bat ere paper erraza gaurkoa Xabi Erostarberentzat, egiala hirugarren partidak eta jokatzen ari dela azken bolada honetan, baina orain gaur egun ez dago txapelketan titular moduan, eta beraz ez da txapelketan jokatzen ari erregularki, eta hala ere maila ona eman duela esango nuke, batez ere lehen zatian hor gainera, Zazpinako horretan Dario Kaldageletara joan behar izan du, eta belauna lotu behar izan diote, hortik aurrera ere Ezkaraitarrarentzat etzen bat ere testu inguru erraza, gainera bai aurrelarientzat eta bai atzelarientzat oroar, baina aurrelariak batez ere alboka eta asko ibili behar direnean, ikeragarri behartu ohi dituzte belaunak, eta kasu honetan Dariok horixe izan du, eta 12 eta 11 iritsi dira barkatu lehen eten aldira aurretik, ongi jokatzen, Loza ere atzean bermea emanez, baina tarteka ere pilotaren bat edo beste galtzen, eta beti hor badauka, nola baitean erortzen den une bat edo, baina gero Dario esperientzia handia edukitzearekin batera, eta Lozak ere, naiz eta une horiek pasa gainditzeko gaitasun hori baduenez, eutsi dio norgehiagokari Lozak horre, eta esan, garrantzitsua izan da hori, eta garrantzitsua izaten ari da txapelketa osoan zehar ere. Gero 18 eta 12 joan dira, ordurako ja da Dariok ere ormabiko ederrak egin ditu, eta nik uste bere buruari ere zalantzak usatu izkiola, naiz eta azkenera arte ziuraski belaun horrekin zalantzan izango zen, ea erantzun gote zion ala ez, eta gerora Erostarbek pare bat pilota ere galdu ditu, Garbiak, Rekalde aurrean ere ezinean ibili da, eta azkenerako aipatu bezala 22 eta 13 amaitu da norgehiagoka, honen bestez Dariok eta Lozak 8. puntua eskuratu dute, jada finalerdietara zuzenean sailkatzeko urrats handia nabarmena eman dute Dariok eta Lozak, aldiz Rekaldek eta Bikuñak oraindik ere aukerak badituzte, 5 partida geratzen baitira, baina puntu bakarrarekin zuloan geratzen diren ia guztiak irabaztera derrigortuta egongo dira. Gogoratu beraz, Dariok eta Lozak 22, Rekaldek eta Erostarbek 13 Logroñon.